Andra Mari Basilikaren arkupean elizatarian egin dute Durangoko azokaren aurkezpena hasierako urte haietan, orain dela 54 urte izan zuten leku berberean. Harrezkero osagai asko eta ezberdinak biltzen joan da azoka, ekosistema oso berezia osatuz, horren erakusgarri aukeratutako lema, osorik da. Osorik da, esan nahi dauana da, dano dakigun bezala, esan nahi dauana da, ez dala bakarrik, liburuak eta diskoak saltzea, hori baino gehiago da. Aurpegi desberdin asko daukaz, integrauta daude. Denbora azkar doala erakusten dute baita iazko azokaren irudi hauek ere, dena bildu eta paketeak egin zituzten orain dela ia 12 hilabete editore, produktore eta antolatzaileek. Aurtengoa iritsi dela gogoratzeko, Oier Zuniga artistaren kartel berria azoka bera zati askoren bilduma dela erakusteko. Molekula txikienetatik masa handienera osatzen duena, dena konektatuta dagoen azoka edo esperientzia bat dela, ez? Abenduaren 5-tik 8 bitartean izango da urtengo topagunea Durangon, urte osoko nobedade eta sormen interesgarriekin.